Arratsalde on guztioi, eta benetan ongi etorriak 11 baten eratze biltzar honetara. Hilabete gutxi dira lanean hasi ginela, kongresu hau prestatzeko, eta benetan niretzako behintzat oso positiboa izan du da gaur hemen zuekin guztiokin bat egitea, zeren benetan proiektu honek duen gauza importanteena zuek zarete, eta bada 11 batek herri guztietan, bailara guztietan eta lurraldeetan jaso duen babesa. Herritarren babesari gabe, proiektu politiko hau martxan jartzea ezinbestekoa izango baizan. Eta beraz, nik uste badala gaurkoa zoriontzeko eguna, arratsaldea eta aste bukaera. Eta besterik gabe, esan nola orain segidan bata bestearen jarraian dokumento politikoa, sozioekonomikoa eta antolakuntzarena eztabaidatuko ditugun. Eta esan, bai gogoratu nahi dutela, naiz eta behin baino gehiagotan aitatu dudan, oso positiboa izan dudala guztion parte hartzea. Parte hartzea 11 batentzako zutabe garrantzitsua da. Parte hartzea da norbera pentsatzen duenarekin ardura edukitzea, baina baita ere ikustea berak esaten duenarekin entzuten dala eta konpartitzen dala. Badakizute dokumentu hauek taldeka landu ditugula, lurralde ezberdinetako ordezkariekin landu ditugula, eta beraz, ja bertan egondu da parte hartze lehenengo prozesu importante bat. Baita ere, jakin ezazute, parte hartze horren ondoren lurraldeetan eta alderdian bertan proposamen ezberdinak jaso direla, eta azaroako hilabetea izan dudala, baina kalera begira irekita gehiatu dianak, eta orduan jaso ditugula emendakinak bere forma horretan. Baina bestela, mugariak izan du direla zuetariko askok egindako proposamenak. Lehenik ponentzia politikoa eta berari dagozkion 24 zuzenketak landuko dira. Ondoren, ponentzia sozioekonomikoa eta bere 10 zuzenketak. Eta azkenik, antolakuntza ponentzia 38 zuzenketak dutelarik. Debezeta guztion izenean, eskerrik asko. Guztiontzat hain garrantzitsua, benetan garrantzitsua da, kongresu eratzaile honetan gidaritza emateko eskaini dizuen konfidantza haitik. Gure erantzukizuna ondo betetzen saiatuko gara, eta zuen laguntza ere eskatzen dugu eginkizun horretarako. 11 arrazoi bait dauzkagu ezinbesteko urrats hau emateko, eta bultzatu gaituztenak zuzen ere urrats hau emateko. Leialak izan beharko dugu arrazoi guzti horiekin. Erakutsi beharko dugu gardentasuna, parte hartzea, erantzunkizuna, ilusioa eta lan egiteko jobrika